Bemamon zihuanotxa, menditik barren agabez galako ilargi beteko gau batean, goseak amorratzen. Gose, zegoen. Eta nun topatzen da Axerikorekin. Bere laguna edo... Laguna da behintzat, beti elkarrekin zabiltzen, beti mokoka, baina beti topatzen zen. Eta Axeriko, zer dakak? Zer dakak? Horrela alako urpegi bat, aurpegiarekin, eta... Bah! Goseak amorratzen nian, goseak ezin, bueno, akabatuko nauk goseak, eta bon, aurrekoan nire aur guztiak janit juken, eta ba, oi, oi, ara, oi, kontu zarra dituk. Kontua da, orain, kriston gosea dakatela. Eta, no, ba, gosea dakak, ba, nire kutsiko diat, mundaun sekulako gazta puska ietza dena, jateko. Homo, ho, torri jai. Eta, ontzien lan, inguruan zegoen putzondi, ur putzondi batea, eta antxe ilargia reflejatzen zela bertan. Eta behira, ze gazta puska, oh, otxoak ikusi zuenean. Oh, oi nik antxe bertan mokau batean jango nikek. Eta ba, baina hori lehenengo ura atea barkuk, bestela hori ondo-ondoan zeok, eh? Eta hortik ez du bestela gazta hartuko. Eta ba, ba dena jango jat, ba, ondo, eseriko, ba, azten da otxoa, yanda eta hartu zituen, etan Perutan Marian zor, gari zoroa zegoen, eta antxe, meta, gariarekin metak egin azitzu zen, adarrak ere, urak eraman, de, oi denak, rah, eta Axeriko hasi zen oiuka, Perutan Maria, urak eramaten duela zuen garia, Perutan Maria, urak eramaten duela zuen garia, eta Perutan Maria lo zegoen, zer gertatzen da, agertu ziren eta horrik uste dute, bere gari zoroa dena inundatu, eta urarekin, atea zen, eta nondik dator ura, nondik dator ura, joan zien, errekan gora, seitzen eta nik uste dute, otxoa, ura eta zer jola otikan, ura, zer joan belarretik, behitaten dena, ura, eta, ai, hiki egin alde gau, jata, ben, kriston jipoia montzioten otxoari, eta bitartean, Axeriko, joan zen ja, Perutan Maria txetik aldin zutela, haien oiategira, hango jorik ederrena harrapatu, jan, ondo afalduta, bere txera joan zen. Eta Perutan Maria bultatu zenean, madarik azen, baina, oera sartu, talo, eta otxoa, gizahua, antxe, makurka, dena, zea bizkarrak eta minduak eta zituela, etxe abiatu zen oraindik tantaka zituela belarriak, begiak eta zurrak eta orain bai begitatik benetako malkoak ateratzen zitzaizkiola.